Zenbaki handiak ditugunean, zifra askorekin, ez da erabilgarria zifra guztiak adieraztea, eta horretarako zenbakiak borobildu egiten ditugu. Borobilketarako, metodo errez bat erabiltzen dugu. Borobildu nahi duguen unitate ordena aukeratzen dugu, adibidez, milakoak, eta aurreko unitate ordenean fijatzen gara. Kasu honetan, ehunekoak. Zifra hori, 5 baino handiago baldin bada, gure unitate ordenari bat gehitzen diogu. Eta gainontzeko guztiak 0 bihurtzen ditugu. Kasu honetan, hurbildu nahi dugun zenbakia milakoetara baldin bada, aurreko zenbakia 3 dugu. 3 edo txikiagoa baldin bada, guk borobildu nahi dugun unitatea uzten dugu berdin, eta gainontzeko zenbakiak 0 bihurtzen ditugu. Guk borobildu nahi dugun unitate ordena milakoa kasu honetan hurrengo zifra 4 baldin bada, berdin jokatzen dugu, baino hurrengo zifrarekin. Bederatzi. 5 baino handiagoa denez, 4 5 bihurtzen da. Eta orain, 5 dugunez, gure zenbakia horrela biribilduta geratzen da. Kasu honetan, 4aren hurrengo zenbakia 5 baino txikiagoa da, beraz, 4 berdin geratzen zaigu. Eta 4 txikiagoa denez, gure zenbakia borobilduta 36.000 geratzen zaigu.